Sartu bestia, jarri zaitez, hemen nauzu zerbitzeko prest. Gainontzeko, ostatutan, trapuzarrak egozten zutan. Hemen ezaizu, ezer faltako, ostari zintzoa, ni naizelako. Etxeko jauna, morroi apala, agurtzeko beti eskuzabala. Lizunkeriak kontatzen ditu, bezeroak barre algaraza ditu. Mesedeak egiteko, beti gertu naukazu. Baina horren truke prezio bat ordaintzen baduzu. Etxeko jauna, ikuilu zaina, denak zerbitzeko prestara baina. Pixutan kendu, urardoari, sosak manejatu lo dagoenari. Jenteak baiten hau eta, ni berriz guztu egin. Iturri ederrau Jesus lagundua agortu ez dadin. Etxeko jauna, gentzera zaitzen, ez duteko bat berezat egiten. Dira guztien, zerbitzaria, aberatzen maior como la ria. Dira zotoko gradia, dira legoetainea. Zuen parne galaga, Jesus zuen menpe ongilea. Sartu bestie, utzi dena, hartzaztu hemen atedena. Zeraztuna, dakartzuna, lasaitu zazu ez duazuna. Antzarrak presta, krasak prikitu, probatzeak badu, nahiko meritu. Hemengo jana, sinistezina, nahaztuta gero mokadu fina. Zaldien tripak, katu gibela, holaxe dirudi saltxitxa dela. Eskongen hartuta dago, jandadan aztertu arte. Prezio ezin hobeak baina ekstra batu ja aparte. Kobratzen dira, arkakuzoak, espiluari egindako zoak. Leio bakoitza, 103, neizta betezkero zerriz burua. Prezioak egokitzeko, trampa ugari kontuan. Hau da kenioak ez zuzena gora, kobratzeko orduan. Abere taldea, Jesus neura etxerri zaintzailea. Ametzarra printze harkitzea, nor pentsa jauna zorri autopatzea. Etxeko jauna, naskagarria, zasi filosofo baztergarria. Kaskako zoa, bolter sakarra, beti dago preskoteko adarra. Kaskarrian ezer dueni, hori ezin da jaki. Jauna daki nola bizi izan naizen tipo horrekin.